Joseba Tapia, gurekin gaur Arratsaldeon. Joseba, Arratsaldeon, Ilaski. Pentsatzen egon gara, zenbat urte alkarren berri jasotzen, lehenengo aldia da, elkarrizketa egingo duguna, oso pozik nau, aitortuko zut. Bueno, ni ere bai. Gauz asko dituzulako kontatzeko, ibilbide luze egin duzulako musikaren munduan, Joseba, eta beti zeo zer ekartzeko prest dagoen sortzaileetako bazaralako gure herrizen? Bueno, alaxe tokatu zait, hasieran ez nuen nik sortzaile ikusten ere buruani prestatu ninduten erromerietarako, baina gero halabeharrak tirata sortzera jarri nintzen eta disko mordo bat azkeneako. Ia 20 urteko ibilbidea bakarlari moduan, 98an abiatuta, aurretik esan duguna Tapia eta Leturiarekin, Tapia eta Leturia band, osaba, Eleuterio Tapiarekin plazetan hasita, oso gazte hasi zinen, plazetan eta jendaurrian? Bai, Trikitixarekin nera bezarotik aurrera, baina aurretik Miguel Bikondoaren eraman induten 7 urteekin. Eta 15 urte arte anaitu nintzen soinu kromatikoarekin, musika klasikoan, eta gero, ja nera bezaroan pasan nintzen osabaren baserrira, Heidi bere aitonaren gana bezala, ni ere joan nintzen. Musika ikasketak, esatean zabiltz, musika ikasketak oinarrian izan da, gero izan zarelako oso ausarta, horri buruz hitz egingo dugu, bakarlari moduan bebai, ze bide aukeratu duzun, eta beti barritasun horiek nola ekartzen dituzun, ausarta izan da zarelako, aitzindaria, Trikitixako sasoiaiek borobildu aldera, trikipopari ateak zabaltzen bezauek hasi zinetelako, Tapia eta Leturia hasi zen horretan, holtza gainien eta rokarekin uztartuz Trikitixa bebai. Bai, baina nik uste justu bidegurutze batean harrapatu gintuelako aldaketa guztiak, ez? Gu hasi ginean oso arraroa zen baserri mundutik aparteko gazterik ikustea Trikitixaren munduan. Gu, nolabait esateko, kaletik baserri mundura igo ginen, eta gero gertatu zen aldaketa guztia, ez? Ikastolen sorrerak, klandestinidadetik aterazianekoak, eta hor, Trikitixa hartu zuten nolabait esateko, nik esango nuke beste instrumentuen gainetik, ikur moduko euskal nazionalismoak, abertzaletasunak esan, eta guri hor tokatu zitzaigun. Baina, klaro, gure influentziak kaletarrak ziren baita. Eta orduan, nik uste horregatik sartu ginela beste mundu horietan, beste rockaren inguruko mundu horietan, naturalagoa izan zen, ez ginen hain konstiente gu alako ausarkeriarik egiten nahi ginenek. Bildur pixkatere bai batzutan, nik batzen naiz aurrenako aldiz bateria sartu gendunean, bildur pixkat izan genuela, baina gero jendeak oso ondo hartzezun eta orduan aurrera egiten genuen. Bizi berri bat, berpizte hori ez da, bertsolaritzarekin ere gertatu zana, bertso eskolak eta agertu dienien eta demokratizatu danen gana iritsi, azkenien Trikitixa hortxe zegoelako eta gaur egun guztiok ezagutzen dugun instrumentu bat dalako bide horri esker bai. Bai, holako kasualidade askoren ondoren, eta nik esan nuke Euskal Herritik kanpoa ere, bai, ez? Gero, nik uste talka egin zutela musika klase estilo ezberdinek, alde batetik klasikoak eta musika eskolak, garai hortan konservatorio izena zutenak, eta beste aldetik herri musika, nik larreko deitzen dudan musika hori mundu osoan oso indartsu. Eta tartean akordeoi diatoniko, daltoniko hori, eta holaxe ezagutu genituen Tex-Mex jole horiek, eta kolombianoak, kumbiak jotzen, eta Quebekekoak, eta oso zaletu ginen musika horietara, eta orduan influentzia horiek gure gana ekarri genituen. Hori da, momentu baten konturatzen garalako danok ez dala guri, komunean beste herrialde batzuekin ere badaukagula instrumentu hori edo antzekue, eta horretatik edan duzue asko, eta zuk zure bakarkako ibilbidean horren adibideak ekarri dituzu. Claro, behar hasieran arrarua zan, nik gogoan daukat motz eta rockersen gerra haiek, estilo, goatzen ez baita ere, lehenengo heavyak, baztertuak eta horiek tipo arraro batzuk ziren hasieran, eta gero bez gure aldera etorrita estilo ezberdinen nahasmenduak, nahasketak gustoko izan ditugu, eta nik esango nuke jendeak ere gustoko izan dituela. Nekez da atiek zabaltzen ibiltzio beti?
Hori da, ni ez gehagu hain konstiente izan, ez? Gero tituluak gero etorri zaizkigu. Eta gero ateak zabaldu edo itxi inditugun ere ez gera oso ziur. Nik uste masiatu indugula, saltxeatu indugula, probatu indugula. Eta nik uste hori bai ondo da hola probatzea. Gero asmatu duzun edo ez, ja ez dakit. Eta horrenbeste urte eta gero, esaten gabiltz eta bakarlari moduen 20 urte eta gero, irakurri dudana zure disko berriaren aurkezpenien esandakue, plazerra ematen dit honek guztiak. Ze berba ona? Bai, nire ustez horrek eduki behar luke indarra handiena. Oraindik plazerra ematen dit musikak eta ez da beti arrez. Ikusi ditut musikari handiak, etapa hori pasa eta beste zerbaiten bila joan direnak, ez dakit ona edo txarra den, bere hortan oraindik plazerra sentitzea, baina bai, eta esango nuke gainera trekitixarekin ere, naizta gitarrarekin nabilen oraindik ere gozatu egiten dut eta nire behar sortzaile horietan presente dauzkat instrumentu horiek. Ona dala esango, ezta? Bai, badakigu, ona dala. Ona dala, bai, ez? Plazerra, ez dakigu ona edo txarra, bai, ona da, oso ona da. Ikusiko zaitugulako, eta azken aldiren ikusi zaitugu bai, gitarra jotzen. Orain, holtza baten gainien bai, esan duzu horrek ematen duen errespetuarekin, bestak beste oin urtebete edo taldea eratu zen duelako, Besamotzak, eta azienan zuzeneko planteamentu bazana, momentu honetan disko bihurtu da bai, Besamotzakekin grabatutako lana dalako hau, berpiztu esan dugu ez da, Trekitixa, berpiztu egin dituzu 11 abesti zure ibilbidekuek, 100 kantu danatara, zenbatu egin dituzu. 100 kanta asko da, 100 kantu argitaratuak, eta nire kasuan diskoak argitaratu, gero egiten dut aurkezpen, esango nuke, bira bat edo, baina gero beste lan batera joan izan naiz, eta ez ditut kantatu aurrekoak, eta beraz, neuzkan horko kantuak kantatzeko gogoa, oso kantagarriak direla iruditu eta horregatik hasieran nahi genuen kantoiek berrekarri, bergogoratu, baina baita ere estenatokia nahi nuen berreskuratu, ze bakarkako ibilbide hori ez da izan beti toki horietan ibiltzekoa. Batzutan hitzaldi geletan nahitu naiz kontzertuak ematen, eta nik uste jendeak azkeneako ez dakila ninun nabilen, eta horregatik proiektua. Hala ere, diskoarena beranduago etorri zen bai, ze egin ditugun aurre kontzertu horietan, konturatu ginen nire greatest hits horiek ez zituela ezagutzen jendeak, kantu horiek ez ditu asko ezagutzen, eta horregatik pentsatu genuen behar bultzada bat eman behar geniola disko batekin, eta hola sinetxi genuen, gaina, interesgarria izan zitekela, eta holaxe grabatu dugu diskoa. Artista handiek egiten duten moduan, eta ibilbide luzea duten artista handiek egiten duten moduan, greatest hitsak bildu ditugu diskoen, bergrabatuta, bizitza berri batekin, gaur eguneko kutsu handiarekin dakarzulako hau, Jonan Ordorikarekin grabatu duzu, Ruper Ordorikaren anaia da bera, teknikaria Gaztelupeko txakekin zatoz, bebai, esan duzulako, tegia da. Bakarkako bidiebe horren beste lan dago egiteko, orain inguratu zara, estudioan sartu zara, grabatu duzu, ez dugu esan Besamotzak nortzuk osatzen daudean, Iker Uriarte, Inigo Telletxea eta Dani Narbarterekin, eta grabatuta, eta disko barri eran. Bai. Kantuak erakutsita. Bai, 7. disko izango da nire bakarkakoan. Bakarkako deitzen diot, azkenean neronek tiratzen dudalako barku hortatik, baino musikariz inguratuta nabil. Hau beraz 7. diskoa, eta musikari horiek aspalditik ezagunak nituen, eta alkarrekin Trekitixa ere jo izan ditugu, Ikerrek Trekitixa jotze zuelako hasieran, Dani Narbarten ere ikaslea izan zen, eta beraz, genuen olako elkartze bat eta gogo bat elkarrekin grabatzeko aspaldidanik. Aitzakia etorri zaigunean, aprobetxatu dugu,
eta hori da besamotzak. Ni hankaluzea eta haiek besamotzak. Nola aukeratzen diren 11 kantu esan behar dizut, baina asto aurretik gero gogoratuko dugulako kontzertua daukazu gaur Gasteizen, Emeti Bilbotik Gasteiza zoazilako, atxaldeko 8:30 Parralen, Durangon aurkezpena egingo da, aurkezpen solasaldi egingo da abenduaren 8an ostiralean, ahotsenean egongo zara, disko aurkezpena abenduaren 14an Bilbon Biban, Erronda kalean Aldezarrian, abenduaren 16an Zapatuan Gaztelekoan Oñatin. Bebai, gogoz egongo zara, taula gainen igotzeko? Bai, taulak badauka hori, ez da diskoak grabatzea bakarrik, baino txaloak jo diezazkiguten zai egoten geha, eta horrek trastornatu iten gaitu, eta ala droga moduko zerbait ere izan liteke, eta taula gaineko tensio hori ia gure ofizioaren barruan sartzen da. Disko aurkeztuta dagoen arren, aurkezpenien esan genuelako, Zumetaren estudioan aurkeztu zenuen, ikusi genituelako irudi horiek, eta gero zutegin usurbilen izan zinen bebai. Ez da moduz, aurkezpena? Ni orain usurbildarra naiz, eta Xumeta ere usurbildarra, eta bere estudioa ezagutu ondoren eta ikusirik aukera polita zen, herriko beste artista baten itzalean gure diskoa aurkeztea. Nik usteet personaia itxusi xamarra izan arren, alegia nerea, kuadro horien aurrean ederrago bihurtzen dela edonor. Aurkezpenek irudiak ederrak direlako. Badalako hori bebai, ez da? Sorkuntzan zabiltzatenen arteko harreman horiek sortzi bebai, honen guztiaren onena, aberastasuna eskaintzen duena bebai. Bai, belaunaldi bat gara, ez? Xumeta nire aurreko belaunaldia izango da, baina urte batzuk badaramatzagu hontan eta gremioa ezagutzen dugu. Eta badago alkarrekiko konplizidade handi bat eta kritikak ere egiten ditugu, baina nik esango nuke kritiko gehiago norberaren bidea zuzentzeko, markatzeko gehiago izaten dela. Eta horregatik konbidatu ditut 3 kantari disko honetara, nik oso gogoko ditudanak, Txuma Murugarren, Beñardo Goietxe eta Andoni Tolosa Morau, eta hola osatzen dugu gure belaunaldi partikularra eta plazer bat izan da. Kritikak bizitzari, noski, herriari, sorkuntza lanari, egiten dugunari, politikari. Kritikak lausotzen dira, adinarekin juna esaten bai ez, belaunaldiei buruz hitz egiten gauzelako oso gazte zauz, Joseba. Eskerrik asko. Oso gazte zauz, itxurez eta buruz batez be, hori da, ez da? Zu ere bai. Egize da, ez da? Gaztetasunen eruten da, gaztetasune jarrera bat entalako. Esaten zabiltz zeue bai, musikari zatie bera da jarrera bat. Nik humorez eramaten dudana, esaten zuzuk. Azkenien, erakutsi behar dalako. Zer egiten zabiltzenien eta eredu bihurtzen zaranien, eredu kako txartien. Sortzen zabiltzenien zure iritzi emoten, kantuen bitartez, elkarrizketen bitartez. Zer erakutsi behar dalako, ez da? Ofizio hori aukeratu genuen, erreztasuna bagenuen hortarako hasiera batean, eta orain gure lana ondo egin nahi izaten dugu, ez? Ez gabiltza gure, gustatzea eta esatia, ez gabiltza diskoak argitaratzen ze ondo pasatzen dugun esateko. Sinistuta gaude zerbaitetarako gehiago balio dutela gure musikek eta gure kantak, eta hori eskaini nahi diegu euskaldungoari eta bide batez mundu osoari, ez? Eta gainera euskeraz ari garenok zailtasun handiagoak ditugulako Euskal Herrian bertan. Beraz, halako resistentzia bat ere badago gure ofizioan. Hortik, kako txartean zure hitzak direlako, musika egitea, era horretan, aukeratua dana, geure hizkuntzan, geure herrizen eta bar, politikoa izatie bai. Azkenian ezintzea separatuta bizi, ez? Zure, adibidez, euskeraz kantatzea edo inglesez kantatzea, hautaketa bada, eta hautaketa horiek kontzientzia sartzen dituzu. Esango nuke gaztetan normalagoa dela zure influentzietara gerturatu nahi izatea, eta orduan danok egin dugu eta kantatu dugu inglesez edo kantatu dugu beste hizkuntzetan. Baina gero ofizioaren zentzua hartzen duzunean, hor hautaketa horiek konstienteagoak dira onerako eta txarrerako. Eta eskertzekoa dela esango nuke ibilbide horretan
lanean dirautenak mundu guztian beren inguruneak behar dituelako, ez dakit, letxugak eta porruak bezain beste. Begiren nabil, hemen daukadalako zerrenda, diskoan agertzen dien kantuen zerrenda. Disko guztietatik hartu duzu, realpolitiketik kantu gehienak bebai. Disko ezberdinak kaleratu dituzulako, ibilbide honetan, beti jende oso ezagunaren letrak musikatuz, oinarrian jarrita, gero egingo dugulako horrelako errepaso bat bebai, zer behar du letra batek zuretzat erakargarria izateko eta esateko bai, hau neure ganatuko dut. Bai, klaro dago hautaketa bat daola horratzean. Nik esango nuke Tapia eta Leturiatik onuntza aldatu dena da testueri musika jartzeko gogoa eta norabidea hartu izanarena. Eta urdun, neronek ere ez dut jakiten nola hasiratik esateko ezingo nizuke esan ze testu dan behar dudana, baina bai irakurritakoan esaten duzu hauxe gustora kantatuko nuke egoera honi edarki datorkion testua da, edo indar evokatibo handia dauka, edo nik uste tolako berehala antzematen dezula azalean kantatu nahi hori, eta askotan zailtasun handiak izan arren testuari doinua jartzen ahalegintzen gara. Gero ez dugu beti asmatzen. Ni abiatzen naiz behar testu batzutatik eta gero aurreko ideatik asko aldentzen da gero diskora, ez? Adibidez, nik kantagintzara eta beraz autore eta testu ezberdinei musika jartzeko intentzio eduki dut. Baina azkenean disko asko atera zaizkit norabide berekoak, ez? Edo konpilatorioak alde izan, edo adibidez, Quebeceko kantari modernoen hautaketa izan genuenean, edo gerra, 36ko gerra garaiko galtzea tokatu zitzaion jendearen kantuak kantatutzekotan, horiek ez ziren hasieratik hola pentsatuak. Gero hala suertatu izan badira ere. Diskoen berezitasuna hortik bebai, ezta? Orain Kataluniara begira gauz danok egunotan eta ereduen bila, sasoi baten oso modan zegoelako Quebecera begiratzie bebai. Jo, behiren abil, 89. urteko disko da, urtiek pasatu dira, handik bidaia eginda bebai, aukeratu zen dituzten bertako kanta tradizionalak oso ondo eskontzen zienak Euskal Herriko giroarekin eta Euskal Herriko begietara, oso modernoak zienak bebai, disko horretako kantu batzuk badauz, besamotzak honetan. Bai, ez daude asko, batez ere estiloa guretzat arrotzagoa zen, Quebecetik hartu genuena, Tapia eta Leturiatik ja larreko musikan oso zaletu eta bagemintzan. Baina gero, deskubrimentu bat izan zen kantagintza modernoa deskubritu genuenean, eta autore horiek ez nituenik ezagutzen, Félix Leclerc, Georges Brassendsen pareko kantari eta poeta, Gilles Vigneault, Charlevoix, Raymond Lebek, deskubrimentu handi izan zen. Letu eta biok joanak ginen Quebecera folk jaialdi batera, eta 3 bat egun pasa genituen Montrealen liburutegiak eta diskoetxeak arakatzen, eta zoragarria izan zen deskubrimentu hura. Aurten berriz izan gara, Leturi eta biok, eta kantatu ditugu disko hortako kantu batzuk, eta ez dakizu nolako kontaktua eta eskerrak jaso ditugun. Besteak beste ikusi dugu lehen bideoklipe bai, da gero ikusiko dugu, Realpolitik diskokue da Vitoriano Gandiagaren poema bat, enekien nik hau Madrilgo lagunena. Imaginatu, apaiza euskalduna Madrilen, dera guztietako lagunak egiten ditu bai, 1977, Pentsa! Pentsa, eta oain Kataluniako ikusita ze ederki datorren. Bai, ze ondo entzuten dan, ze moderno entzuten dan hau dana. Hori da, horregatik testu on batek zenba balio duen ez dago kalkulatzerik. Gero doinuarekin asmatu behar, ez da hori beti ainarrexi. Koldo Izagirreren putzuz putzu bebai, dator urrengoe, askotan musikariekin berbetan, esaten dutelako eurek sortzen dutenien, egiten dutela, gorputza, bizkarrezurra egiten diotela, eta gero, saiatzen dira letrak sartzen bebai. Alderantzizko prozesua, imaginatzen dut, nik inoiz ez dut kantu bat egin, zailagoa izango dela, testu bat daukazunien, horri musika jartzie. Klaro, eta batez ere testua irregularra balima da,
erritmoa testuak berak ematen dizu. Eta beraz musika erritmo horretara makurtu behar duzu. Eta orduan zailagoa da nahi badezu hasieran, baina gero lortzen badezu, askoz doinu importanteagoa izaten da, askoz ederragoa, askoz lotuagoa testuari. Naiz eta guk, bai tradiziotik edo bai anglosajoi mundu hortatik askoz karratuagoak diren estrukturetan ibili izan garen, bakarkako ibilbide honetan alderantzizko bidea egin dut, ez? Testuari doinua jarri. Horraitik esaten egizun apurtxu eta ausarta be bai, hori zailagoa dalako entzularentzat be bai. Bai, batez ere... Gozagarria testua aurrean izan da, letrak aurrean izan da, jakinda zer kantatzen ari zaren, hori sekulako gozada bat dalako, baina ez badakizu zailagoa da lehenengo entzunaldi horretan. Baita, batez ere, beste estilo batzutara ere eramate zaitulako. Eta orduan ez dago jendea ohituta dago baita ere, gustoko estiloetan gauzak entzutea, ez, kantuak entzuteko erreztasun gehiago izaten du. Honek berrikuntza dakar, baina diferentzia ere bai, beraz, bai, zailagoa izaten alda hasieran. Quebeceko kantua maitez be bai, urte berri ez zote maitez aldatzeko garaia. Ez, edo bai. Hori da. Hor dago gaia, ez? Gaia korapilatxua eta gaia garrantzitsua. Baina kasu honetan, Paul Piche ari da bere herriari buruz kantatzen, ezta? Ohezuri handian gustora etzaten dela bere maitearen ondoan esaten duenean, bere herria zaida, ez? Quebec elurtua dago negu guztian, eta baitare argi gutxi eta argi asko bide berean, ez? Baina bai, askotan erabili izan dira maitasun kantuak gero zure herriare kantatzeko. Zalantzabarik, metafora horiek, ez da? Esaten da, maitasuna bera ez zote da bai jardun politikoa. Egia da, gauzatetik abiatuta eta egunaren arabera, behar bazurrelako maitasun kanta bat daukazu eta behar baduzu pentsatzeko beste elako testu bat gogoetak egiteko ebe, bai, usten dutelako testua beko horretarako. Biba berango oso ezaguna, Garril Aresti. Bai, Mikel Laboari entzun genion. Mikel Laboak ekarri zigun, niretzat trekitirako indako koplak zirenak Mikelek kantu moderno bihurtuzun eta eskertzekoa. Eta gero nik alderantzizko bidea egin dut kantu honekin, ez? Trekitik koplara ekarri nituen, eta orain kasu honetan gitarrarekin trekitik koplak. Bueno, hoixe nire aportazioa. Esaten zulako be bai, ez dakit non irakurri duten, gitarrarekin ere trikitixa egin daitekela. Bueno, azkenean gu trikitilariak gara edozein instrumenturekin azkeneak ez. Eta, bueno, alegia arrasto hori notatzen dela baita ere beste instrumentuekin, ez? Realpolitik, Koldo Izagirrena, 2006 urte asko pasatu die, eta ze gaur eguneko disko edan? Bai, esaten genuena, ez? Testu on batek ez dauka urterik. Gizaldiak pasaharren askotan eukitzen dute oso modernoak dira, ez? Paris Dakar be bai, Realpolitiketik, Eneko Barberenarena, Tximela Kapitalaren izarra, 2013 urteko diskoe gero etorriko zalakon be bai, karlista dana eta liberalena. Bakizun hori guztetatzen hori disko asko? Kikeri. Kike? Kike Monarrizeri. Kotxe sartu eta beti zeu. Bai, klaro, Kike Tolosarra gainera, eta bai, Kikerekin badaukat tratua, eta nik gaina esango nuke karlista detan da Tolosa, Hernani, oso herri importanteak izan ziren liberal eta karlisten arteko gerra gordin bizi izan zuten, eta nik esango nuke gaina bertso hauetan bi bandoak ari dira euskeraz, eta bertxotan ari dira ez da behar bada egungo bertsolaritza modernoa, baina oso ederrak dira letra horiek. Ikusten nabil, eta tira eta tumba diskoa dalako 2010-ekue, Himno Patriótico para los Voluntarios Realistas Vasco-Navarros, 1879 urteko originalak dira. Hauek, aspaldiko testuak musikatuta, zemendetan biziote gara funtsean galdetzen zutenean hori modernidadie eta betikotasun horren arteko talka hori, ize bi mende berandu hau ze modernoa dan orain dipe? Bai. Gogoeta hori? Adibidez, Intxorta Maiten,
galtzea tokatu zitzaion kantua kantatu ditut, besteenak ezagutzen genituen. Baina karlistadetan bi bando daude, eta bi bando horietan libratu zen beste gerra bat, nire ustez, karlismo horren aitzakian, eta zen Euskaldunen arteko kontraesanena. Eta uste dut hori oso aktuala dela, oso modernoa dela, orduan gertatzen ziren kontraesanak orain ere ikusten aldituzulako. Begi esan hau guztia jakinda eta ematen du arakatzeko gogu ebe bai, josebatapia.eus zure webgunean be letra guztiak zintzilik jarri dituzulako, guztia irakurgai dauelako, esan dakue poeta handien eta idazle handien eta aspaldiko letren bilduma dalako, zeure ahots horrekin, zeure ahots berezi horrekin ze ondo abesten zuen, Joseba? Bueno, onerako eta txarrerako azkenean, hasieran kostaite zaigu norbere burua maitatzen, da azkeneako, ez dakit, ohitu edo engainatu egiten dugun. Baina bai, nire ahotsa hainbeste diskotan, nik uste, pixkat ikasi dudala kantatzen, pixkat. Ahots hori, esan dugu, modernotasun hori beti ibilbide zuen zier eraman zuen zigilu edalako eta nabari edalako, orain Besamotzak taldearekin zuzeneko proiektu zana hasieran diskoan bildu nahi izan duzuelako, gaur Gasteiztarrak 8 herritan parralen ia Bilbon bi batik bueltatxu bete moten duen, nik hau zuzenien entzun nahi dudalako, Joseba. Asko irabazten du zuzenian. Bai, asko irabazten du danok zuzenien. Durangon aurkezpen solasaldia abenduaren 8an oso interesgarri izango daude, barikuen ahotsenean, abenduaren 14 eguena da, Biban, eta abenduaren 16 larunbata Oñatin bebai. Hortik aurrera, ia aukera dauen bebai, erakusteko. Datorren urtetik ja gira internazionala abiatuko dugu. Horretarako koruak behar badituzu, badakizu, non gauzen. Joseba, gozatu asko, esan duzuna gainera. Gozatu egin dut, diskoa grabatzen, eta plazerra ematen dit, nire lan egiteak, hori ederra da. Halaxe da. Ze bizitona kostatu zaigu, alkar topatzie, bai topatu gara. Joseba Tapia, mila esker. Zuri, mila esker. Ba, Josebaren musika entzun dugu, Vitorino Gandiagarenak sortzez, letra hauek, bideoklipa ikusiko dugu, Joseba Tapiaren bideoklipa ikusiko dugu, eta Ana dator orain beste elkarrizketa interesgarri batekin.